Sí, la gente entiende. Venga, Víctor, primera cama. Con tu cebolla, ¿eh? O va a ver. Yo no voy a empezar a sacar fotos aquí. ¿Por qué no? ¿Qué haces? ¿Qué haces?
zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa Mateoren liburutik. Aitza zuri jauna. Jesus txalupan sartu zen eta ikasle jarraitu zioten. Eta horra non sortzen den ekaizaldi bat itxasuan, urpalazte txalupa estaltzeraino. Zera berriz, lo zegoen. Ikasle bere gana jozuten eta esonarazi esanez. Salba gaizazu jauna, galdua gara, Jesuseko orduan. Zeren beldur zarete siniste gutxikook, eta jeikita aizeari eta itasore egin duzien, eta barealdi ederra egin zen. Eta gizonaiek jarriturik honela zioten. Nor dugu hau, aizeak eta itasuak ere obeditzen badiote. Jaunak, esana. Eskerrak zuri jauna. Jauna zuekin. Jesu Kristoren evangelioa San Markosen liburutik. Aldiatan Jesusek esan zien. Jainkoaren erreinua lurrean haziare iten duen gizakiaren antzekoa da. Gizakia lo dago gauez eta jeikitzen da goizean. Hazia ernetzen da eta hazten doa. Eta gizonak ez daki nola. Bere ematen du lurrak usta. Lehenengo lastoa, gero burua eta ondoren galburuaren beteko alea. Eta alea prest dagoenea, irrita jarazten zaio, heldua bai daude garia. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Jauna zuekin. Zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aitza zuri jauna. Orduan Jesuse parabola hau esan zien. Zetako batek 100 ardi izan eta bat galtzen badu ezalda 89 larrean utzita. Galdutakoaren bila joaten aurkitu arte eta aurkitzen duenean lepoan hartzen du pozik eta etxera iristean lagunei eta osokoi deituta esaten die. Pozu zaiteztenekin, aurkitu dut galdu zitzaidan ardia. Haranik esan, Santiagoa izango da zeruan, bihotz berritzen den bekatari bakar baten gandik, bihotz berritu beharrik ez dute, 89 zintzuen gandik baino. Jaunak esana. Jauna zuekin. Zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa San Juanen liburutik. Aitza zuri jauna. Jesusek esan zien. Naiz egiazko mazondoa, eta nire aita da maztilaria. Nire fruiturik ematen ez duen aiena moztu egiten du, eta fruitu ematen duen guztiak imatu, fruitu gehiago eman dezan. Zaudeten igan eta nintzuen gan. Aienak ez dezake bere fruiturik eman, mazondoan ez badago. Ez da zuek ere, nire gan ez bazadete. Jaunak esana. Izimore guztiak jauna, eta garbituko naiz, elurra baino zuriago, garbituko naiz. Aiko, aitaren eta zinearen eta espiritu saltuaren bedenkazioa jetzi beri. Begon rotan, bere fruituetan, beteluko famili guztietan. Amen. Ande Mikael, Santa Maria, Juan Aldaneak. Eta Aldanetik grabatu. Aurreatu dena.
bitartez, zurekin Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Danielen profezia liburutik. Nik, Danielek, ikuskarian izan nuen gauez, begira nengoela, tronu batzuk jarri zituzten eta gizon zahar bat eseri zen. Haren seinekoa elurra bezain zuri, buruko ilea artilia bezain garbi. Haren argia eta gurpilak sugar izkargarri. Suzko ibaia ateratzen zen haren aurretik, jendeza izugarria zuen zerbitzari, milaka eta milaka zeuden haren aurrean zutik. Auzia hasi eta zabaldu ziren liburuak. Neure gaur ikuskarian, gizasene antzeko bat ikusi nuen zeruko odeietan etortzen. Gizon zaharrana hurbildu zenean, berori auzkertu zioten. Agintea, haintza eta erregetza eman zioten. Herri, nazio eta hizkuntza guztietako jendea zerbitzatzen zuen. Haren agintea betienekoa ez da inoizko bukatuko. Haren erregetza ez da inoiz kontatuko. Jaunak esana, eta batez ere zuek gazteok akordatuko zerate
esan genezake, beti Samilek Paskoa gogorazten digula, hemen beste urtero, Pasko 8 urteko lehenengo egunean, Pasko digalanean etortzen zaigu urtero, eta Elizak garrantzi handi ematen dio 8 urren honi, hain zuzen ere, egun berbera balitz bezala ospatuz, eta Paskoak itxaropena ekartzen digu. Ez itxaropena uste dugulako guk dena dezakegula, edo gauza guztia gure esku balio bezala, edo dena konponduko dela seitu, pensatuko badindu bezala, itxaropena Jesus Kristu delako, jainkoak egin gaituelako, ez dagoela inor, ez dagoelako ezer jainkoarekin konparatu daitekenik. Mundu ontako haundizkiak ikusten ditugu, mundu ontan daudela pertsona importanteak, boteretsuak, aberatsak, beste gainetik daudenak, baina erabat pasatzen dira, bukatzen dira, urte gutxi batzutako kontua izaten da. Batzutan gehiago, bestetan gutxiago, baina desagertzen dira. Samilek gogorazten digu jainkoa beti hor egongo dela. Beste guztioik eta munduko modak eta goraberak alde batera, bestera joango dira, baina jainkoa beti hor dagoela gogorazten digu Samilek. Hain zuzen ere, itxaropen hori emanez gure bihotzean eukidea behina. Jainkoa da gure egilea, berak egin gaituela, gure existentzia ez dela kasualidade huts bat. Jainkoak gainera maite gaituela. Jainkoak gizot egin dela, bere bizia eman duela gu salbatzeko eta hien artetik piztu egin dela. Hoixe da, sinistunaren, kristauaren, itxaropen nagusia beti bihotzean eukidea duguna. Edozen egoeratan daudela ere, etorriko balitz ere, hirugarren mundu gerra edo gerra atomiko nuklear bat ere, guk ez egoaztu behar jainkoaren eskuetan gaudela. Eta Samilek hoixe gogorazi nahi digu. Non jarri behar dugun gure bihotza, non eukidea dugun gure benetako itxaropena eta euskarria. Hainbeste egoeratan etorri zaigu eta aurtean esan bezala Aita Santua hil zaigu egunean. Baita ere, penaki Aita Santu honek egindako lanaren aurrean eskerronez baita ere, baina jakinda hola dela historia eta gizakiak batzuk beste batzutik pasten gerala, orain beste Aita Santu bat aukeratuko dute kardenalek, kardenal elektoreek, dira badago bat Nafarra, haien artean, aukeratuko dute Aita Santu berri bat, eta Samilei eskartzen dugu. Bai, orain hil zaigun Frantzisko Aita Santuaren alde, zeruran aiatu dadin, eta handik ere lagundu dezaigun, eta Aita Santua aukeratu izango da berriaren alde. Guretzako, eta bekin bukatuko dut, kristauentzako ez da pertsona konkretua, baizik eta da San Pedroren ondorengoa. Eta batzuk, igual, gehiago nahiko dute bat, beste batzuk bestean, baino, aukeratu dela hoixe da San Pedroren ondorengoa. Eta gure bihotza egon behar da beti, San Pedroren ondorengoa beti, hoixe baita Jesusek eskatu diguna. Eta, hain zuzen ere, Elizaren arroka hori, Eliza eusten duen arroka hori, hortan dagoelako. Eskatzen dugua da, Samilei baita ere gure herriaren alde. Urtero bezala, hemen harrera egiten diogu, bete dugun oso harrera edarra eta solemnea, eta ala segidania. Oso importantea da, oiturak, usadioak, tradizioak ez galtzea. Gure nortasuna, gure identitatea horietan baino dugu. Lehenkoek egin dutena, zuek gazteok, gurasoengandik, aitorrengandik ikasitakoari eustea eta ondoreko beharradiei pasatzea. Hoixe eskatzen dugu Samilei, eutsi ezaiogula ibilbide hori, eutsi ezaiogula Jesu Kristoren fedeari.
eta orain gure eskaria. Eskatuko dugu, gaurko egun honetan, beteduko gure herriaren alde. San Miguelen bitartez, jainkoak gorde dezala, bakean, maitasunean, elkartasunean eta Jesu Kristoren fedean. Eska dezaiogu jaunari, guk ere pozik adoratzen zaitugu, bihotz batez kartari.
jan guztiok hau nire gorputza da, zuentzat emango. Era berean akordioak berriz eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez hartzen zuen, edan guztiok hau nire gogolaren karizma da, itun berri eta betiko garen gogoa, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizki hau nire gogolaren.
Kristo gure jauna, zuk esan da, apostoluei pakea, uzten dizuen, nire pakea ematen, begira zure elizare, gure pekatuei, eta zure gogoa bentzela, nahi zure pakea, eman batasun, errege bizia, izela, gizaldi, eta gizaldietan, gizaldiaren pakea, beti zuekin eta zure pakea. egin dezagun otoinuz.
hartu egun zeruta begiaz indartaren jauna apalki eskatzen dizugu zure eginduaz zaindare ditugula egin dezakula kementsu aurrera salbamen bidean Jesu Kristo gure jaunaren bitartez eta gero errosainoa eta despedida izango da atxaldeko bosta terditan izango da arrosainoa eta despedida. Gero batzuk eskatu dut, bakarren alde gehiago du itxeren bat bisitatzea, gaixoren baten gana joatea, baita ere esaten alde zure lasai. Jaun batzuekin, bedinka zaintzat